Kaixo neskak, zertan ari zate ba? Udazkeneko barazkiak landatzeko, baratzeko lurra prestatzen ari gara. Eta ze asmo dakazue landatzeko? Porruak, asa, azalorea, brokolia eta azeroa. Eskerrik asko! Hiru. Eskolan baratzea dugula aprobetxatuz, bertan landatu, bertatik jaso, infografia batetik barazki hauen hainbat propietatea azaldu, eta azkenik errezeta osasungarri bat egingo dugu. Pentsatutako errezeta egiteko 5 porru aterako ditugu. Kaixo, gu DBH-biko ikasleak gea eta porruai buruz infografia bat indugu. Lehenik eta behin, deskribapena jarri dugu, ondoren bizi zikloa hartzen dituen gaixotasunak eta landarearen guztoko bizilekua eta bizilagunak, eta azkenik nutrizio onurak eta propietateak jarri ditugu. Hauek dira, digeritzeko ona da, sistema immunitarioa indartzen du eta bakterio kaltegarriei aurre egiten die. Gora bertako produktuak. Kontsumitu arduratsu eta osasuntsu. Guaritz eta Jon geha, eta kontsumo arduratsuko proiektuan barruan porru patata errezeta aurkeztuko dizugu. Lehenbizi, porruak, azenarioak eta patatak puskatuko ditugu. Ura beretzen ipiniko dugu kazuela batean. Jarraian, patatak, azenario, porruak eta gatza gehituko ditugu eta 30 minutuz irakiten lavako ditugu. Orain, olio pixka batekin berakatzak berotuko ditugu eta porru patatei gehituko dizkiogu. Orain, porru patatei gehitu. Hemen gure porru patatak.
kontsumitu arduratsu eta osasuntsu, eta kontsumitu bertakoa.